Errezeta batzuk, errezetak baino partiturak dirudite, musikaltasuna dute beraien izenburutan. Txitxirioak kurria eta otarraizkekin. Ondo entzun dezue, txitxirioak kurria eta otarraizkekin. Gaur, Aiora mugikarekin, txitxirio kurria otarraizkekin prestatuko dugu. Aiora ez da musikaria, baina komunikazioaren erritmoa menperatzen du. Txitxirioak kurria eta otarraizkekin. Otarraizkekin. Kaixo lagunak, eguerdion eta Aiora mugika ongi etorri, zer moduz? Kaixo, ondo. Oso ondo. Bueno, gaur ingoituguna da txitxirioak kurria eta otarraizkekin. Bakizu, King Afrikak ere udako abesti bat ateko zune, izen honekin, ez da? Seguru baiet. Bueno, txitxirio sali altzea, gustatzen ezkizu. Gustatzen zaizkit. Bai, Eta King Afrika? Bueno, ez da gaizkit. Vale. Bueno, badakit BTS-en... Dakazula YouTubeen BTS-en kanal bat. Zer da zehazki BTS? BTS edo BTS da Hego Koreako musika talde bat. Bai. Asko gustatu zaitena, orain dela gutxi deskubritu dutena, eta horri buruz hitz egiteko kanal bat indet YouTubeen. Eta Aiora, horretaz gain, kanal gehiago badazkazu, ez da? Bai, 3 dazkat. Hiru. Batei ja itxita, beste erdi abandonatuta, eta 3. hau BTS-ena oraindik martxan, nahiko alperkerin baldin manabile. Bueno, seguru gauza mordoa dituzula eta ingoituzula. Bueno, eta badakite bai, euskerako Wikipedian ibiltzen zehala, ez da? Bai, euskerazko Wikipediako hezkuntza proiektu baten lan egiten dut, eta hortan aitzen naiz. Bueno, eta zuk alde zemuz moldatzen zea? Ni etxen bakarri naunen oso ondo. Oso ondo, gaur elkarrekin bai. Eta aldi berian, esan dituzun gauza dana garatuko ditugu, eta esan duen bezala txitxirioak kurriakin prestatuko ditugu, otarraizkak barrengorrikin, eta gero ingo deuna da, platano arra prejituta lagungarri bezala. Eta aldi berian, ondo pasa. Bueno, lagunak eta Aiora, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Gutxi gora bere izango dira, hemen errezeta bat, hor beste bat, eta gero platanoa prejituta lagungarri bezala. Hemen ningo deuna da txitxirioentzako, lehendabizi barazkiak ondo goxatu. Ingoituguna da erregozi, bai, tipula, batzuia, azenaiua eta kuiatxua. Goxatuko ditugu, eta behin ondo goxatuta daudenean, botako jau kurria, botako jau komino pixkat, eta botako dio baitare. Txitxirioak, oidana goxatzen utziko dugu, eta murrizten danean, botako dugu txitxirioak jagozita daudela, botako dugu mangua laukitxotan, botako dugu koko esnia, eta murrizten utziko dugu. Gio gatza eta piperra pixa botako dugu, puntuan jarriko dugu, eta izango aurrenengo platertxo, aurrenengo gauza jarriko duguna platerian. Eta gero otarraizka jarriko izki dugu gainean, baino barrengorrekin. Zeingo dugu, otarraizka ingo dugu buruak endu, azalak endu, erditikan iriki, barrukoak endu, eta ingo ditugu gurinetan salteatu. Baina huelta eta huelta agarri ingo dugu. 2 huelta eman, ateako ditugu, eta zuku hortan bertan, ingo dituguna da barrengorri goxatu. Barrengorria garbitu, laukitxotanin, bertara bota, eta gio ingo dugu. Ardo zuria bota, soja esnegaina botako dugu, eta hoi dena murrizten danean bukaeran, otarraizkak berrio bertara bota, bero puntxu bat eman, eta gainuntzekoakin plateraratu. Eta esan dugun bezala, hau, misterioi gabe. Zuritu, xafla finak moztu, prejitu, eta lagungarri jarri. Ados? Vale. Venga, emango jo, nik barazki hauek martxan nahitu jarri lehendabiziko, eta behin, eta otarraizka horiek ere bai garbitu inbiardia. Sekula garbitu dituzu gordinik? Egozita seguru baiet, ez da? Gordinik ez ditut tratatu gehiagin. Bueno, mendik aurre ez tezu olabik izango, gaur larrituko dituzu. Geo buruk eta gorden goitugu, buruak eta sala gorde goitugu, zeatik oso baliagarria dira, eozein sopa, eozein salda, eozein gauzein berdeunian itxaskiekin. Bat garbituko izut, jakiteko noaino garbitu erdan, behitu. Itiozu buruak endu, bale, gero azten gea, azalak entzen, eta azalak enduko eskio, baina bukaerakoa, bustanekoa ez diuk enduko. Behitu, goea honeaino, baitare azkenengo kenduko jo, baina bustanekoa horrutziko dugu, bale? Behin, hola dakaunian garbi,
azkenengo garbiketa egin behar dio. Zeratika, egin behar diolako, hau iriki, eta barrun, bakizu horreztiak eukitze ditula, eta estetxo hori, ingo deuna baita ere, garbitu. Hartu, hau ez dugu botako horrea, gero sopantzako ez dugu behar olako ikan. Hartuko dugu txukun, denak enduko izkillo, eta hemen egongo zan jau tarrainzka, bikain salteatzeko gurinetan. Horrelaxe. Bale? A ber, txerrik itxarraka, presik ez dakau, bale? Eta ni aldi berian, esan izuten bezala, barazki goxatzen jugu naiz. Hemen jarri garbitakoak, eta bestian azalak. Bale, hemen kenduko jo, espinatxau, eta listo. Bale, esku garbituko ditu nik ere pixkat, arrai usaiak entzeko, eta guazen martxan jartzea. Bueno, esan dezu, pila bat gustatzen zaizula, BTS, ez da inglés esateatzen, nola esan inglesez? BTS, nik ala esateko. Vale, BTS. Zer da, zer talde mota da BTS? A ber, bada Ego Koreako musika talde bat, Bai. K-pop bezala ezagutzen den kategorian barrun sartuta dauna, eta hola, mundu guztiak ulertzeko guk boy band bezala ezagutzen ditugun taldeoitako bat, ez? Ba, ni gaztegon itzanen Backstreet Boys edo izan zitekena, edo One Direction, oain dela urte gutxi batzuke. Estilo hortako zerbait, baina oaindik eta gehiago. Gehiago gustatzen zizu. Handigoa eta dantza gehiago, eta koreografia komplikatuok, eta espektakuloa, eta... Eta, esan zaituzu pantailan atzetikan, o tokatu zaizu behaien emanaldi batean neotia? Keba. Oaindik ez dut suerte hoi euki. Esperoet, berri zehazten dianian kontzertuketa ematen, zegoain, Ego Korean derrigorrezkoa da soldaduzka itea, eta bain soldaduzka itea nahi dira. Bai? Bai. Katsi lamar. Bai. Vale. Insumiko ez aldauan? Mugimendu hango balitze. Interesante izango ditzateke, baina ni dakitela... Bueno, beste alde bate hau txiko dugu hori. Eta zesan bihar nizun adibidez, bertan, zenentzako iten dituzu bideoiek? Korearrentzako edo ze hizkuntzetan iten dituzu? Ze igotzen dezu zehazki? A ber, nik kanala hasi nun, lehenago ere beste kanal bat baneukan YouTubeen beste gauza batzi buruz hitzaiteko, eta ua itxi nun, ja bukatutzat emanulako horren bidea, eta orduan zerrin gabe neon YouTubeen. Baina talde hau ezagutu nunen, alako, obsesiotxo bat. Noiz ezagutu zen duen? Behaiekit, 2021 bukaera alden, esango nuke izan zala. Eta hoxe, pixkat desente engantzatu nintzen, eta orduan obsesiotxo hoi pixkat kanalizatzeko edo bideratzeko, esan honi buruz hitzein nahi dut, nola bait, ez? Eta esan igual ingoitut bideo batzuk euskeraz, eta hola, euskeraz ere baldin badago jendea hau interesatzen zaiona, hola lokalizatu izango ditut, eta ezagutu izango jende gehiago hau gustatzen zaiona, edo honen ingurun hitzein nahi duna. Eta komunitate bat sortu dezu, ezagutu dezu jende asko dago jarraitzeituna, edo? Komunitatea sortu nik ez dut ezer sortu, baino kanalai esker bai ezagutu detela jendea, zaleak dianak, euskaldunak dianak, eta horri esker ja konpartitzen dut gehiago euskaldunekin. Zale asko dituzte munduan ziar, edo Korean gehien bat? Munduan zehar asko. Bai, Bai, K-popean oso ohikoa da, hori talde bakoitzak eukitzea fandom bat, ez? Zalego bat, fandom, deitzen zaiona. Zer da fandom? Ni fan badak izan, fandom deitzen zaio, hori, zale taldeari. Vale. Itziarrituñok ere badauka fandoma, ituñerrak deitzen dianak, adibide euskaldun bajartzeagatik, eta K-popeko taldeak ere dauzkate fandomak, eta fandom bakoitzak ere izen bat dauka. Orduan, BTS-en fandoma ARMY da. ARMY da. Eta zu ARMY bat zea? Ni ARMY bat. Vale. Azten nahi zulertzen. Asko gea mundun, bai. Bai, Bai. Zenbat fandom eukiko ditu BTS horrek? Ez dakitzen bat, milioika pertsona... Milioika, Bai. Mundun kontzertuk ematen dituenen, hau da, mundu mailan turrak egiten dituenen estadio oso handik betetzen ditugun talde bat da, eta beti betetzen dira, eta beti geratzen da jendea ezin dula kontzertutara sartu, orduan oso talde handia da. Arrakastatxua da, eta handila. Bai. Zenbat urtetxoa da, oso gaztek dira, edo... Ez... Guantxe soldauzka, guantxe mesortzi urte, edo zenbat urtekin itea soldauzka? Soldauzka indezakezu oso kerrezpaldin banago, 18 urte dazkazunetik, 28 edo 30 urte bitarteko tarte hortan suposatzen da inberra da. Ondoen etorte zaizunian, edo... Moldatu dezakezu, bai.
askorentzako izaten da... Musika taldea ukitzia ez du balio. Zeratik hau egunin behar izan du ez, da? Bai, salbuespenak oso gutxi izaten dira. Oso kasu berezitan, Hego Korean adibidez oso importantzia handia daukae e-sports deitzen dianak, hau da, bideojokuetako sport kirola bezala tratatzen dianak, eta aurten adibidez, kategoria berezi bat eman zaio han oso ezaguna dan e-sports bati, eta bertako taldea mundu mailan irabazlea izan denez, beraiek adibidez libratu ahal izan dira. Orduan, olako baldintza batzuk badaude. Biziagoa garea, jonberko du orduan, ez da? Biziago horiek, oso laitan garra dukazu, arrakazta izateko. Ai, ama. Bueno, ze musoaz otarraizka horiekin? Polikinoa. Oso ondo zoaz, oso ondo. Oso ikanaizea, ezin hobe. Gero tripanata bigarren fase bateako. Gero kudeatuko ditugu, txerrik itxarrak alazai. Eta, aiora, lehen esan dezu, BTS kanala irikin baino lehen, beste kanalen bat lebazen dula, eta guandik jarraitzen dezula eukitzen, ez da? Bai, irikin YouTubeko kanal bat 2017, 2017 urtean hasieran, hoxe, YouTubeko kanal bat. Nei asko gustatzen zitzaiten YouTuberrak ikustea, hoxe, YouTube jarri eta jendia bere gauza kontatzen, edo zerbait buruz zitzaiten, eta nei, normalen zerbait asko gustatzen baldin bazait, ikendetena izaten da, gustatzen zaiten hoi euskeraz bilatu, aber bada hon. Eta topatu nintzen, etze olako askoik euskeraz, eta utxune hoi sumatu nuen, esan nahi gustatuko litzaiake euskeraz ikustea olako YouTubeko bideok, edo euskaldunak ikustea kontatzen bere gauzak. Eta utxune hori ikusi nunez, pasanun urte bete inguru edola, nire inguruko mundu guztiai, kriston txapa ematen, haber norbait animatzea altzan, YouTubeko kanala irikitzea, ez? Zu oso nazea kozinatzen, zertik ez zu YouTubeko kanal bat iken? Euskara baina, Bai, denai. Eta inorretzan animatzen, eta danak emate zuten erantzuna zan, inzuk. Ja, klaro, eskarrazoia daka, Baina nik idea dakat. Bai, baina, beste alde batetik gane bazan, egila da nik egin dezaketen zerbait dela, eta gaina kamarakin eta bestelare ibiltzen itzan, komunikazioan eta hola ibilizan naiz, kazetaritza ikasi nun, eta gero komunikazioko kontutan eta ibilizan naiz, orduan, ez zitzaiten hain arraroa iken ez da nisaltza hortan sartzea, eta hoxe, probatzeko, YouTubeko kanala irikitzea erabaki nun, eta hoxe nire sare sozialetako izena oain dela urte askotatikan probatxoa izan danez. Probatxoa, bai. Esan nun, probatxo bat izango haure bai. Eta hola xe izan zan. Eta ze eduki mota jartzen dezu bertan? Hoi, kanaloi ja itxita dago, erabaki nuen post urte eta gero eungarren bideoakin erabaki nuen jazta, bere ibilbidea... Probatxoa inda gelditu zen, probatxoakin, ez da? Bai, bere ibilbidea intzula, hor dago, haindikan, klaro, jendeak ikusten ditu haindikan bideok, horko. Claro, hori ja eskegita dago, eta hortxe daude txintxilika, ez da? Bai, hortxe daude bideok ikusi nahi ditugunantzako. Eta gaina, batzutan jendeak haindikan ikusten ditu bideo batzuk, horrek ilusio egiten ditu. Martxan daula nahi du esan hori. Bai, eta ikenun, denetarik, denetarik ez, grabatzen nun nire etxeko salan, etxeko sofan eseri, kamara jarri parian, eta ez dakit, izan ziteken asko zan, zerbaitek asarretze baldin mani nun, kabreatze baldin mani nun. Argi dataratu itezen duen. Protesta... Adibideen bat jartzeko, adibideen bat. Berritxarraken azkenengo kontzertu neon izan, azkenekon ez. Eta gure inguruko mundu guztia erretzena izan. Berez ezintzan erre, eta gaina asko molestatzen zigun, ze, ni asmatika naiz, eta nire inguruko lagun batek katarro izugarriak intzeon, eta orduan gaizki pasatzen nahi ginen. Ja, ezin arra sartu illa. Eta gaina zan, eske, debekatuta da, eta gaina inguruko jendiakiko empatia falta izugarria iruditzen zait, ez? Ezin aldezu eon kontzertuk irauten dun bitarten, Juntaite kanpoa, juntaite bastar batea. Garretzaientzako gunea eta ere bat zeon. Orduan, horrekin asko asarretu nintzen, ze gaina momentun bertan ingurukoi kargu hartu genienen, zerbait esan genienen, oso txarren jarri zian. Orduan, kejatiko naiz. Eta hola xe, horrekin adibidez, bideo bat. Eta hori interesante izan zen. Eta bideo egiten zen duten, zu bakarrik antzaude, o norbait harrapatzen dezu, edo nolako... Ez, ni bakarrik. Zu bakarrik zaude. Bai, ni bakarrik ez palima naiz lotxa matei. Nik orduan, etxen, kamara jarri paren,
gauzak errepikatu behar baldin baitut 20 aldiz errepikatuko ditut gustu egon arte, baina ni bakarrik. Bueno, hemen elkarrekin gaude, bakarrik ezin zuen, vale? Eta ingo deuna da, bideratu deu barazkina, otarraizkake bakarra geratu zaizu garbitzia, gio irikita garbituko jau barrukoa, eta bitartian jungo gea, mala esperara, ikusiko zue, jurki handago gure zai, eskuzabalik, eta gaur kurriakin airean ez, eta berak, asko ulerteunez, esplikatuko izkigu, kurri desberdinak. Guazen ikustea. Haupa, Joseba, ameneko zeroztabe, jur gare gitanaz, txoko malasperan gauz, Bilbon, Miribilla auzoan, Bilboko goikaldien, eta ze prestatuko geur, kurrizek azalduko duguz, da kurria zeiniko platertxuet. Zehaitik, Asiako zukaldien da, oso garrantzitzu eta gozoa tielako, espezia nazketa hau. Guazen barrure, probetan. Hemen ikustezuez, kurrizek, zazpi mota ezberdineko guz pastien, gero pastilletxue eta gero hautzetan hiru, ezta? Zer die kurrizek? Kurrizetie espezien nazketak. Nundi dator, etorri Indiatik, batez be hegoaldetik. Baina gero kurriz idatzik lehengo bider, mile zazpirun da berrogota zazpizen, Inglaterran, eurek hartute handik. Indian beraz, gran masala da kurriz espezien nazketa, eta eurentzako kurria esango deu, erregozitako plater bat, saltza gozoa dekona. Guk geur rengo dugun bardine, ezta? Danak aprobeta oinarri bardine, berakatza, kipule zikue, albaka, silantroa, kominoa, intxaurre moskatua, hiltzea. Da, bueno, gero zez berdintasun dekie batzuk, txilia, zonek pikantietie. Hau, esate baterako gorrizek deko txile gorrize, berdiek deko txile berdie, daganera silantroa, horregiteko hau kolorie, honeke lemongrasa, horizek patatea, kurkuma eta koriandroa, masamanek ukiten duzea kardamomo, ordene, danateke oinarri bardine, da gero bakotxak apurtxu bet hori puntutxu ezberdine, ezta? Sopatan da asko igerten da, batez be, ni Tailandian egonikoan nauz, da bertan pikantiek dekiez puntue oso altu, da hane berdiek da gorrizek eta jandan hau, da diez bertoka baino asko be potentia hau, ezta? Litroko gitxigora bera, manike koiakada bat edo dabilkiot, igual nik apurtxuek gitxi hau, klasien da gauzenien, apurtxuek gitxi hau ze oso potentietie. Eta oin kurri guztizek azaldute gero, zei platerengo dugu guk, Tailandako sukalki bet. Guk erabileko dugu berdie. Zehaitik, zen niri oso guztoko dekotez silantroa, lemongras, kafir lima eta txile berdie, ezta? Da honek apurtxu betorretan ateko zelez, erregosteko untxizegaz, guk untxizea beliko dugu, Japonian da eurek igual giz haudie okelie, oieskoa eta itxaskiz egiteko, guk Euskadiko erara untxize erabiliko dugu, ezta? Hasiko gara sukalkiz egiten, lehenengo hasiko gara jengibrigaz eta berakatza apurtxu bategaz. Japonekoak apurtxu bete suabetxo batie Tailandekoak baino. Tailandekoak batie askorbe fuertiagoak. Bueno, hemen dugu gure untxize, gatza, piperrautza eta urunegaz naztu dago apurtxu bet. Oine salti eguingo dugu apur bet, gorritu, esaten dana, eta gure sukalkizen sartzeko ja prest. Gure barazkitzek zuestitzen deko guz, da orduan ja, onge momentue gure kurri pastio botateko, ezta? Kurri pastio botata gero, ondo enbide zuestitu barazkitzegaz. Ostantzien, saltziek ez du hartzen potentzi edo zapore hartu bidauena. Da, esaten da, japonera inglesak arabizela, kurrizek, mejieran, han bakizue Japonian sogunatoak funtzionante bala, emperadoriek, eta 1860 edo heldu zen kurri zebe bertara, eta eurek kare deitetzie, eta Japonen arrozaz jaten da, bez. Esaten da, lehengo munduko gerran da bigarrenien, barikuetan soldaduek beti jate bila kurriz, ezta? Da orduen hori tradizioa mantentzeko, gaur egun bertako defensa armadak ero, arepe barikuetan honi be kurriz jaten da Japonian. Bueno, hemen ikustezue, gure sukalkizia prest, da guk silantroa ipipin gotzago, bale? Bueno, Joseba, esperote gustuko aizena, gure kurrizen klase txikitsue, da, bueno, hemen platera ikusizue, zelako itxuro nadekon, da hurrengo arte, hemen ukiko zue itxaoten, malaspera txokoan.
Agur bet. Haupa, Jurgi jauna, zenba kurri motazkaken, zenba gauza goxo, eta egia esan espeziak ze gauza errak dian, Hemen Euskaldunei kostaite zaigo batzutan, Nien naiz bat emanekatu. Ez bat emanekatu, ez que kostaite zaigo, egia esan, gio probatzen jute zenian pixkanaka, txak, gustatzen jutean, baina hasieran batzuia eta tipulatik atatzen genian, eta piperra utzatik pixkan marea oitegea, baina bueno, egia esan, hori bada, olako osagai mordoa, teukitzia, espezia mordoa, bakoitza bere ikutu emateko, ez da? Bueno, eta gu gurean jarraituko dugu, hemen, barazkitxok, behitu zei txura hartzen nahi dian, laizte ingo deuna da, mangoa zuritu eta laukitxotanin, zuk ingo jazu hau, mango na? Ez de mangoike... Ez, sekula ez dezu, Gaina, herritu ina, mango otoa jeboni? Bueno, behitu, erakutziko dizut. Hone daka ezurra bat oso xapala eta ondila. Eta gola orduan ezingo genuen sekula moztu. Xapalantzea dan lekuan horrela daka. Eta hemen ite zaiona da, behitu, Nikola iteiot, eta hor ja ezurra ikutzen nahi naiz. Baina ezurran bazterretik juten naiz, aldeten gehiena aprobetxatzeko. Tak, eta behitu, hemen daka ezurra eta oso gogorra. Orduan, nik semia hola emate jo jateko. Behin esplikatu hemen ustet, behitu, Iten dut horrela, bukaeraino iritsi gabe, behitu, oiden, hartu, tak, txak. Eta txak, eta gero iten dut beste aldeaka horrela, eta esaten dut, venga, gaurko postria, indeu, huelta mate jot, eta horrela jaten jutegea, txirrik itxarraka, Zuk aldezuna da, horrela sein, laukitxokatea, edo bestela aldezunein zuri gailuakin zuritu, eta gero mamila atea. Baina horrela ateako, zu, nik uste. Pratukoet. Bai, venga, nik iklagateko izut herri jauek, Beitu, gero itezuna da, labana jarri hola, treke, eta hile indezu. Vale? Vale, orduan igualengoet beste alde... Oida, kontu zibili, vale? Venga, eta nik esan detena, inbiar detena da, azteko eta behin, barrengorri hau egarbitu, otarrainzkauek salteatu, eta martxan jarri beste nazketa. Vale, eta hau esan da, ingoetena dare bai batzui alepare hau txukundu. Vale, bueno, kontatu behar diazu, beste YouTubeko kanaletan ze gauza egiteituzun. A ver, daukaten beste YouTubeko kanala, Bai. ASMR kanal bada. ASMR, osea, a ber, zer da hori, zehazki ASMR. Bai, ez da erresa. ASMR berez dia inglesezko sigla batzuk, Bai. ez dakiten az esan nahi duen, oso sigla luzek eta rarok dia. Bai. Baina berez esan nahi du, zure gorputzak izaten duen erreakzio bat, kanpo estimulo batekiko. Ordun, adibidez, bazu asko pasa izan zaie o txikitan, irakaslea arbelen idazten aidanean, derrepente tontotuta bezala gelditze zehala, edo hipnotizatuta bezala edo, hori ASMR estimulo reakzio bat bezala hartu izan daiteke, edo norbaitek belarria xuxurlatzen dizunen oso suabe, hola, kilimatxo bat bezala sumatzen baldin badezu, hoi ere bada, orduan, hola identifikatzen da. Bale, nire semia bola pantaian gelitzeanean hori balio du. Ez da beti ASMR. Bale. Baina bai, orduan, dago YouTubeen bideo kategoria eta ekosistema oso bat, dala, saiatzea gorputzaren reakzio hoi estimulatzen edo sortzen. Orduan, eta hoi sortu arazten dezu orduan zure beste kanalekin? Nik ez dakit egiten duten edo ez. Saiatzen zea. Neire hoi deskubritu nun baitare, eta gustatzen zaizkit asko bideoitako batzuk, estilo diferente daude baita, orduan denak ez zaizki gustatzen, baina gustatzen zitzaiten asko gauian lota jutekon, lasaitzeko. Eta batzuntzako meditazio audiok eta hola funtzionatzen duen bezala, nei ASMR bideok funtzionatzen diate. Eta izaten da hoi hola, edo baju hitzein da, edo hola, zaratatxok iken objetukin, mikrofonotik gertu. Eta zenbat irauteu bideo horietako batek? Ba, izan daitezke 15 minutukok, izan daitezke ordu erdikok, izan daitezke ordu betekok. Baina ez honek 6 kuntzaka. Ez, baina jendeak itzen ikeu baitare. Vale. Ez, badaude batzuk itzen gabekok, baina mikrofonua itzeite balin baiozu, eta euskeraz oso gutxi. Eta ze gauza esatizkiozu? Ba, ez dakit, azkenetariko, eske badaukat bideo bat, inuna adibidez, nire herriko euskal jaitako azokan erosinun gauzekin. Babarrun poltsa bat hartu, eta babarrunakin zaratatxokinez, eta orduan, esate juten gauza dira, hoxe, kontatu,
azokan izan iganden, da babarrunak eusin itun, eta... Oixe, Seguna, dakitola esan da, pixkat, arraroa. Eta, zezan bien zu, egia esan aurten bazio, egia esan zuen YouTube, no ez dakizen, arrakastak egin azekan bideo bat, zala, zua geldikan, zua martxan bat. Ba, oire bastante ASMR da. Da, hola, gelditzen ze, ahí, ez da? Oire ASMR xamarra da, bai. Vale. Bai, jarri, hombre, jendeak ja ez dakau gure etxen, deko zua ez dakau tximinikan, orduan, bueno, hoi jarri eta artifizialakin goxotasunen konformatu behar. emagina bezala, ez da? Ona. Eta zenbat bideoa dazkazu olakoak inda? Jo, olakok ez dauzkat asko. Ez dakitez mazkaten, gutxi ze, klaro, hoi grabatzeko, etxian behar dezu isiltasuna eukitzea, eta horrek esan nahi du kalene isiltasuna eukitzea behar dezula, ze bestela zarata guztik sartzen dira mikrofonotikan, behar dezu isiltasun haundia. Eta hoi gauez bakarrikan lortu daiteke. Orduan, gauez grabatzeak izugarrizko pereza mateu, egun osua lanian pasata geho, hasi que pereza handia mateit bideo grabatzeak, orduan ez dauzkat asko. Baina, nahiko nituzke gehiago, Eta zerrenak indituzunak zerrenak dira, orduan, babarrunana adibidez. Babarrunakin bakizu truko badaola, hori nire aitak esplikatzen, bakizu argaltzeko zein behar dan. Beste sekula pentsa, 1 gramo babarruna hartu, egunero, talurrea bota. Ta banaka jaso. Ba, eta gerriko... Banaka jaso. Ta ez bota kilo osoa, porque bestela, esate baita bezala, erratzakin bukatzezu jasotzen. Orduan, 1 gramo bota, eta erdila jan. Eta hori da, azkenengo dieta berrilla. Ez tenik, bea. Ez zait interesantzen nahi olako dietaik, ez. Bueno, hori bihardu nantzako, vale? Ez hainbeste txoak eta hainbeste keto eta dieta no sé kontos. 1 gramo babarruna lurrea bota eta erdila jan. Ya está. Jan lasai. Ondo, jan lasai. Bueno, nola zoaz horrekin? Bueno. Eskua hor kontuz. Erditik kanpoa in, da eskua beti kanpoan utzi. Hori da. Oso ondo zoaz. Vale, hemen inbiarretena da. Barren horri martxan dazkau, hemen otarrainskake bai, ditu nola dauden, erdiin da, Zeratik, gero bukatuko ditugu hemen iten. Eta guain hemen inbiarretena da. Kurri pixka bota, kominua ere bai, jarraitu goxatzen, eta gero beste osagaiak bota. Vale, bagoaz txirritxarra. Nola, kurriana dan errezeta, pixka gehiago botako jot. Horrelaz, gehiagik gabe, Eta kominuare bai beti gutxi bota berri izatea. Ni esaten detena, espeziak oso gauza beharra dira. Gatza bezala. Gatza gauza ona da. Baina pasatze ganean, dana kakania jutea. Orduan, beti kontu zibili behar geha. Oen espeziekin eta gatzakin da olako gauzotxoekin. Hemen bota txitxirioak. Vale? Gio, botako dugu mangua txikituta, ja listo dakau, ezta? Bai, zuek etxen espero eta hobeto aprobetxatzea mangoa, zenei erdila hemen gatu zaitela. Hori, geho miaskatuko dugu, lasai. Eta geho hemen ezurra multan ibiltzean are, egarra izatea, hor hartzezu eta hortzakin dana miaskatu eta dana ondo jan. Geho hori bai, mango batzutan eotea xamurra, eta batzutan eotea nahiko fibrotxua. Eta fibra askokin da honian, gira dana hortzetan peatu eta gehatzen zaizkizu nola ibiltzen zen, nola hortza gartzen, baino, aprobetxa ditu inberdia barazkik, Dana ondo aprobetxatu behar da. Bueno, hau listo dakau, eta esan dakua, guain, koko esnia bota, eta utziko duguna da, dena goxatzen, murrizten, goxo. Vale, hau listo dakau, hemen falta zaiguna da, pixka gehiago goxatzen utzi, igual, barrengorri hauek hobeto iteko tapa jarriko jot. Zela, lehortu ingo zaizkigu gehiagi. Bigote, behitu hemen barrengorrik ja, ze itxura hartu duen, Baina tapa jarri jet, zatik bestela ur guztia evaporatzea, eta ez nitu hain ondo goxatuko. Orduan, duain ja bai tapa kentzeiet, eta ja txakolin pixka bota, eta geho sojan ez negaina. Ardua guantxe botako jot, pixkat txitxa, pixkat energia gehiago emango jot, topera, eta azten danean ja musika tope, ardua, eta gero ez negaina. Eta hain behar deuna da platano, hau sekula garbitu alde zure, otarrezkak ere ez, eta holako platano gogorra ere ez, ezta? Bueno, platano oso gogorra da. Bitu. Katxiz lamar, harria bezalakoa da. Baina prejituta oso goxua da. Platano arra deitzen zaio. Hau da prejituta jateana. Orduan, ingo deuna da zuritu, eta zurituta gero, ingo dituguna da tiratxo batzuk atea honekin. Bale? Hola, uzetaka... Nazun bezala, txip batzuk ateako ditugu. Hola, tra, jungoza zuritzen, da hori patata prejitu bezala ingo ditugu. Bale? Venga, haber zure kontu, haber nola askatzen dezun. Labana sartu, guzti sartu gabe, eta gero krak, ateako zu. Vale? Eta hemen esan duguna, honek ja, energia hartu du, botako jo ardo zurila, eta bagoaz.
Bueno, eta leno, esan digu zure bai, Wikipedia euskalduna egiten dezula, no? O zer da? Ez den nik iten, euskarazko Wikipedia ez dezala inorrek pentsatu, Wikipedian zerbait bilatzen duen nik idatzitakoa Zer dela. da zehazki Wikipedia? Edo norrek idazten duna bertan eskeita geritzea, o zer da zehazki Wikipedia? Bai, Wikipedia da entziklopedia bat, askea, sarean da ona edo zeine konsultatzeko, eta hizkuntza pila batetan da ona, orduan euskera ze badao, eta bai, da auzolanen eraikitako entziklopedia bat. Jendeak aportatzen du, beak dakinetikan. Baina hori da, beti ez dugu egia izan ber Wikipedian ikusten deuna. Asko bai, baina norbeak edozeinek idazten bau? Edozeinek idazten du, baina beti jarri behar dia ze iturri erabili dituzun, bertan idazten duzun informazioa irakurtzen nahi denak kontrastatzeko. Alare, ni oso aldenao irakurtzen dian gauzak zalantzan jartzeana, baina trampa iruditzen zait Wikipediakin bakarrik itea. Zalantzan jarri behar da, telebistan ikusten dana, zalantzan jarri behar da laguna kontatzen dizun kotileoa, osea, beti iturritara jo. Ondo. Ezken nik dekan lagun bat danetik sekila. Danetik sekin da dana erdizka. Eta orduan Wikipedia erroneo ditzen genion. Danetik ez da, haupa Wikipedia erroneo ditzen genion. Tipo danetik sekin, baina dana erdizka. Ai, la leche. Baina gila, Wikipedia, eta gero nola iten dezu? A ber, euskeraz hori ziten dezu. Zuk erderaz dauden gauzak euskaratu, edo ziten dezu zehazki? Ez. A ber, dao euskerazko Wikipedia ez detela nik egiten, esan bezala egiten da auzolanean. Auzolanean mundu guztia juten da informazioa jartzen, eta hor jartzen, bale. Gauza batzuk izango dira beste hizkuntza batzutako Wikipediatikan hartu eta itzulitakoak, beste gauza batzuk dira zuzenen, idatzita, iturri diferente kontrastatuta. Orduan, nik egiten detena nire lana ez da Wikipedian idaztea. Nire lana zehazki da, hezkuntza proiektua deitzen dioguna, eta da, hain dela urte batzutatikan martxan daukagun proiektu bat da, Eusko Jaurlaritzan diru laguntza bati esker garatu ezakeguna, eta honen funtsa da, zubiak eraikitzea, hezkuntza arautuaren artean, hau da, batxilergoa, unibertsitatea batez ere, eta Wikipediaren artean. Orduan, nik batez ere egiten dutena da, unibertsitateko irakasleekin hitzein, eta ikusi, beraiek klasean lantzen duten eduki hori, euskeraz Wikipedian badagoen edo ez, eta espaldin badago, ikaslei proposatzen diogu praktika bat egitea, hau da, beraiek klasean egingo... Garatzea lan hori argitaratzeko? Bai, klasean egingo duten lan bat izan beharren, paper baten irakasleari entregatzen dioten lan bat, eta jazta, egin dezatela lan hori, euskerazko Wikipedian, hola, euskaldun guztik konsultatu ali izateko. Ze ona. Bakizu nire kolaboratu nuen, guentala gutxi unibertsitatean. Bai. Inorrek etzun inoiz esango hori, eta nire nahi gutxi jo, baina guentala gutxi unibertsitatean egon naiz, bai. Zeatikan, Donostiako arkitektura tekniko, UPV-ko unibertsitatean arkitekturanan, indute Miraiez, arkitekto bazan katalana, eta arrekite zituen beti eraikuntza arraruak. Baizik, eta forma arraruakin. Eta eskatu zizkien kruasanak, behaiek geho kruasanan eraikuntza arkitektonikoa egiteko. Ez dakit ondo ulertu nun, oso lazan. Eta junitzen nik esplikatzea, nik kruasana nola egiten nun, eta behaiek ikasle garatu zuten lan guztia, eta bakoitzak poster bat intun, kruasan bakoitzan arkitekturakin, da ez dakiz eta ni txarla ematen, unibertsitatea. Ostras, kuriosoa, Sausko pastelerua, Hola gauza aquí. Ai, ama. Bueno, nola zoaz platan horrekin? Hemen, azkenengo zatitxuak entzen. Oso ondo. Guain inberdiazuna da, behitu, horrela xingo zu, trak, eta hola txipak ateako ditugu. Bale? Bale. Venga, horrela tea batzuk, eta pregitzen jungo naiz ni. A ber, nahiko berua dakaten. A ber. Bai, zeitu, onbertu zaitau. Tita, venga. Zuko orgullo mozten jun, da ni hemen pregitzen jungo naiz. Bueno, zoze txintxilik gautzi aldeu. Hainbeste gauza intituzu, hasieran izan dezu, taki galdu nahi zen. Ez, badakau baitare Wikipediakin lotuta, bai. Oain dala gutxigoko proiektu bat ikusgela izena duna. Eta hau ere badago lotuta hasieran hitzein den parteakin, YouTubeekin eta ikusentzunezkoakin. Zeda proiektu bat, Wikipediako artikuluk euskeraz eukitzea eta ondo eukitzea importantea da, baina egila da gaur egune gauzak geroz eta gehiago ikusten diteula, ikusiz, ikasten diteula bideoen bidez, ez? Orduan ikusi genuen importantea zala
informazioa artikulutan idatzita eukitzeaz aparte, bideo pedagogikoak eukitzea baita libreak izango zianak, euskeraz izango zianak, eta denan eskura egongo zianak. Eta hortikan sortu genuen ikusgela izena du proiektu bat. Eta ze topatuko dugu ikusgela ikusten deunean? Oaintxe bertan, adibidez, ikusgelan dazkau sail diferentek. Bideo sail batzuk filosofiai buruzko dira, adibidez, filosofiako autore diferenten ingurun hitz egiteko, badaukau baitare ekonomiako gaiei buruzko beste sail bat, ingurumeneko kontuk hitz egiteko beste sail bat badaukau, ditu batekin batea egiten deuna, eta gero badibidez badago baita zortziko txikian izena duen beste sail bat, hau pixkat diferente xogoa da, zedia bideo vertikalak TikToken eta hola gehiago zabaltzeko, eta zortziko txikian izena du kontatzen ditu zortzi datu edo zortzi bitxikeri gai baten ingurun. Eta hortan txega, biltza, pixkanakare sailak zabaldu nahi ditu, ze gauza asko falta dia guain dikan kontatzeko eta egiteko, eta ilusio handia egun proiektua da. Dana ematu jozu pixkat, ezta? Saiatzea. Saiatzea. Ondo. Guain bai, zetxukunak. Ondo. Vale, oso ondo goaz, Beitu hemen, Hemen txitxirioak, listo, azkau. Venga, hau, dakau, puntxuan. Vale, horrelaxe. Ezin hobe. Hemen, beitu, ur pixka bota, eta hemen aizinaten hitzeite, zeatikan lodigila gelditzen aizan, eta orduan ur pixka bota diot. Eta hauain, botako jotena honea da. Otarraizkak barroan, vale, oso ondo, gatza pixkat ere bai, vale, eta piperrautza. Vale, piperrautza botako jobe bai, eta hau ere bai, listo dakau, bere beruakin bukatuko diaiten. Hola ingo deu, eta hau ere, kanpora. Vale, txitxirioak listo, barrengorrik listo, eta hemen dazkaun gure txipsak ere bai listo. Bueno, oso ondo, betu ze xelebriak inditugun hauek, Oso goxua gelditzen dira. Hor pila dindezu bontxe jarraituko ditugu pregitzen, baina gaur egun badatot hau platera eratu inbiarru, bale? Venga, hau, gatza bota, plater baten bila nijua, eta bertan jarriko dugu, bale. Bueno, hemen txen nik usten dut, a ber, igual, aspin jarriko jogu. A ber, pixka garbitu behar eta hau. Plateran azpilak beti garbilak egon berdu, Gainia eta azpila. Zeatikan, bai, dana garbila egon berdulako. Hori nahi izeko kasko zerak ustezin. Zukaldeen, erresa da garbitzia ikusteana. Baino, ze garbitu behar zan ondo? Nahi izeko karro. Mai armaiok iriki, bazterra hauek garbitu, hemen barrua garbitu, mai honen azpila, hemen errazkan barrukaldiak, azkenian gauza hori danak, ondo garbitu berdiak gaitzak hortik etortzea eta. Oso garbiak, bai. Pertsona asko garbidea eta txukuna, kanpoti baina barruti. Ez aldala. Egila da. Bueno, hau, behitu, eharrein deuna hemen txitxirioekin, Horrela xe jarriko deu, ni uste jarriko jo la vuelta guztin txitxirioak. Bueno, eta baldakazu eguantxe esku hartian, ez dakit, buruan eukiko zu, seguru, beste kanalen bat irikitzeko, edo ez dakit. Aiora? Ez, oaingoz behintzat beste irikitzeko asmoik ez. Oaingoz ez. Daukatena eta martxan daukatenan, bideo geixo itea, ondo leoke. Batzutan ritmo motelen ibiltzen naiz. Baina beste irikitzeko asmoik ez dakatu haingoz. Ez ki hori latza da, zeatikan zerbait ikitzen desunean, eurra eman bihartza jo, ez da? Bestela jendia despistatu itea zeituan, ez da? Baina ez dakit despistatu, hain beste gauza daude azkenian, oso atzian gelditzea jala gauzak, ez da? Baina, bueno, segun zein nahi dezun zuke. Oire bakoitzan erabakia da, lasai hartu nahi balin badezu inolako presioi gabe zukin nahi dezulako, zure ritmon iten dezu. Egia da, zehoze lortu nahi baldin badezu, jendean fidelidadea esaten dana, bai jarraikortasuna handigoa euki behar dezula hor. Baina nik ez dakat estresatzeko asmoik, disfrutatu nahi detorrekin. Nalde sopratu, sekula jan alde zuela platano pregitu. Aurrekon lagun batekin ziten, Kolombiako lagun batekin ziten, hola luzetara beharren, txabalen. Bueno, a ber, Kolombiakoan aina ez dakitin duen, A ber, hemen dakau gaurko txitxiriluak, hor barrengorri eta otarraizkekin, eta gero platano frigiko zeharra, ez da? Bai. Eta jora, mi esker, iten desun lan guztiagatik euskeraz eta gure herritarrentzako, eta jarraitu horrela, bale? Eskerrik asko. Bai, zea, zuri. Bueno, lagunak, aio, bihar arte.